Hiru, bi, bat, aurrera! Hemen azten dugu, hemen hasiera eman dautzagu momentu horretan nagusien lasterketari, esan dugu moduen 8 kilometroko lasterketa izango dugu, honena. Bueno, eta nagusien lasterketako burua hemen agertutako. Ordu erdi buru egin dau. Ohartu gabe arrunt bilakatuta, ohartu gabe heldu gara mugara, mundua jautzi zaigu gainera, maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Ez dakigu non dagoen oberena, bila dezagun beste lekuetan. Bai, zindagizut, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela bizitzaren onena, baina orain maitiaren baino lehen aska gaitezan. Zindagizut, ez dizudala
zaude ziur, ezin izango zaituta laztu inoiz, aitortzen dut, izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain, maitiaren baino lehen aska gaitezan. Salvo beroa. Bueno, ba, honen beste zabatzu dugu edo